Pues begira, hemen bi kooperatiba gara, alde batetik etxekoenak bat eta bestaldetik etxekide, eta gure helburua da adinekoen etxebizitza kolaboratiboak aurrera eramatea. Merkatuan dagoena edo gizartean dauden ekimenak ez ditugu gustoko, alde batetik bueno, pues, zaharetxeak edo etxean egotea eta horrela ez dugu gustoko, eta hori da. Elkarbizitza kolaboratiboak. Guk elkartzen gara, osatzen dugu eraikuntza bat, eraikuntza horretan badaude bi alde, alde pribatua eta mankomuneko aldea edo komuneko zatiak, eta bakoitzak alde batetik dugu gure pribatasuna, eta bestetik elkartzen gara nahi dugunean edo egiteko nahi duguna. Guk badaukagula gaur egun gure etxea, gure etxebizitza, baina honekin, ekimen honekin nahi duguna da lortzea talde bat gure bizitu, gure zahartzaroa, gure zahartze prozesu hori azken egun arte aurrera eraman alizateko. Batez ere bakardeari aurre egin nahi diogu ekimen honekin. Ia praktikoki udalari eskatzen diogu Orube bat azaldera eskubidearen lagapenarekin eta ez daki zenbat urtetarako hori ja erabakiko zuen udalak, baina eskatzen duguna da Orubea eta eraikina guk eraikiko genuen. Hau geldituko da eraikin hori hor desagertzen garen heinean beste batzuk sartuko dira eta hori proiektua guk sortuko dugu, baina ez da geuretzako, ez da geurea, da gizartearentzat. Eredu hori zabaltzeko eta udaletzeari hori lurzaia hori eskatzeko jardunaldi batzuk antolatu ditugu. Jardunaldiak izango dira 2022ko urtarrilaren 26an Kondestablen eta jardun hauetan etorriko dira bai Nafarroako gobernuko personak eta gero bestaldetik beste ekimenetatik etorriko dira pertsona batzuk beraien esperientzia azaltzeko. Thank you.